Amar urte pasau dira nago zure ondoan. Publikoaren sariaren irabazlea da Kapo. Korren opian, garaipenaren bila eta batera goiaz. Demora azkartan y lento, futbolakin beti gertu. Lauter dice mi pati, txiki-txikitatik, like Ronaldinho y Eto. Xadi, aiaztui Kapo, seigarren Danbakako publikoaren sarixa irabazi den artista. Urtarrien 17an jokatu zen finala. Ordutik pentsaien dut, lan ibiliko zinela, sarixa bestia beste zen, bideoklip bat iteko aukeri eukitia, eta buru belarri hortan. Bai, isa da, oin arte ongala denbora asko pentsatzen, aberse alko ginulain, ideia bat ola berezisa, eta bai egonga hor pertsona asko landalan, eta, bueno. Gelitu barek. Bai, Botau eben jente danak, o geixenak, zeu aukeraketia publiko sari honen irabazle moura, ez da gauza txikina zela gogoraketan oso. Oso, izan zen oso momentu berezisa. Neban espero, hasieran, gero ikusi nebanian hor gendela. Orduritasun puntu hori Bai, ekitzen dozu, eta azkenean politxa da, momentuan igual pixkat sufridu itzen dozu, baina zehose politxa henduia dalako. Bixar argitaratuko da, nora ezean bideoklipa, hain zuzen Danbakako publikoaren sarixa irabaztiagatik argitaratuko zuen bideoklipa. Zerbait aurreraketarik, gutxi falta da, baina... Zehose, igual aldotzu dut esan, dago pixkat ambientauta Donosti aldean, eta bueno, ideia hor hasi zen, eta hor sortu zen, eta bueno. Bideoklipa grabau zeben Donostian, grabau zeben itxasuan, eta grabau zeben zeurekin oholtza gainean Danbakan egozian bi pertsonakin, Blind eta Linzokin. Sarixa zeuk irabazi, baina bi lagunekin partekaketia, zer dalata, zeatik erabakitzen hori? Bueno, azkenian olako sari baten partekatzen dozunean, berez isagoa izaten da. Azkenian da gure helburua, da danok pozik egotia, eta bueno, bebai egon da HRD, produktoria, ez dago hemen oin Holandan dago, baina bueno, bera bebai bere aletxua edo. Hori da, eta azkenian, bueno, partekatzea olako esperientzia bat, disfruta bitzen dozu gehiago. Danbaka ezberdina izan da, ez da pixka serixu haua, taldiak be ezberdinak izaten dira, dago musika estilo ezberdina joten dira, eta guretako hori izan da pixkat, holtza horren gainean abestia, seriotasun puntu horrekin, ja ezberdin ez da ekiti goitzen eta beste asuntoa da, eta gero irabaztiana, ez dakit, kriston puntazua bezala, niretako behintzat. Ez dakit, ni behintzat kriston aukeria izan dela usteot, eta ondo aprobetxo dugula. Holtzako lagun esateaz gain lagun pertsonala bai bada, orduan sarixa guk irabazi edo berak guk berdin sentitzen dugu, orduan hori oso pozik berak. Baina zure usainek, berpizten dago hau dena, zeu argexo maitxe, ez dakin ungaren, bizitzen, alde batetik bestera, eta saiatu lertzen. Ez da nola nahiko bideoklipa, ez da Donostiko kalietan grabotako bideoklipa. Ez, da zehose berezisa, zehose hola kalidadiakin, berdina, itxasuan bebai. Zelatan ideia hori? Zeatik zeukan, itxasuan grabaiteko? Bueno, azkenian esan dozu moduan ez dozu urtero edo egunero irabazten olako lehiaketa bat, eta nola zehose berezisa zen, lehiaketa berezisa, esan ginen zehose berezisa inbiogu bai. Orduan, egon ginen hor pentsatzen, eta gisa esan dani hasieratik neukan ideia hor itxasuan itxea zehose, eta nola Donosti gustatzen jat asko, hor egon ginen pentsatzen, eta azkenian... Eragitzen. Bai, hori da. Danbaka ezberdina ganez, bideoklipa gai desberdina. Formato aldetik pixkat irten inga gure normenen itxen dugunetik, eta pixka ezberdina udako abesti bat,
itxasuan eta hori, belero punto batu bai badare, orduan norla dako igual. Emaitzakin, posi geratu zerai? Bai, oso pozik, izan da zehose... Bai, prozesuakin, bai, emaitzakin. Bai, danakin, azkenian prozesua indou disfrutatzen, azkenian pixkatu urduri basari, baina zehose politxa heldu alako, eta bueno, oso pozik. Kontaia zuzelakoa izan zen abestixa sortzeko prozesua, ja, ideia batekin zeuzein, hirura batera elkartu zinen lokalian, bakoitza bere aletxua jarri eben, kontaia zuzelakoa izan zen prozesua. Ba, bueno, hasieratik bazekigun prozesua izango zala hirun artean ingo ginuela olako proiektua, eta hasi ginen instrumentalakin. Izan zen lehenengo gauzia garrantzitsuena. Gure ustez bilatu biako ginen zehose ezberdina, eta, bueno, azkenean egon ginen denbora pentsatzen, elkartzen ginen hirurok, entzuten ginen instrumentala asko, eta entzun ginen hirurok instrumental hori esan ginen hemen dikazia. Ez da normalin izaten beti itzen du batera, o beti bakarka, ez? Askotan, guk normalia musika ez dugunean itzen be, askotan batera ibiltzen eta planak itzen ditugu, eta gero hori musika sortzerako momentuan be bai, orduan askotan musikia batera itzen du da beste batzutan bakarka. Musika urbanua badako ez balixo horreik, kaso hasieratik, nahiko hasieratik batera zizinain estilo hontan, akaso Euskal Herrian oso finkatuta zegoen estilo hontan, eta batak sarixe lortzen da benioen bestiekin partekak eta horrebe badako ez, urbanotik. Bai, guk gueran dago zinela, soto alde, gu sorti hauki dugu behintzat laguntza hori jasoa gula, ez? Kapo eta blinten laguntza bat ez be, eta hauek urte desente lehenago hasi zian, eta pixka bidea sortu eskue gure bai, ez? Laguntzeko orduan eta bideo hori malgutzerako orduan. Eta gero, edozein gauza behar dugula hirurok. Hiru taldia gare batera, denbora dana partekatzen dugu dana, orduan alde horretatik nahiko perspektiba zabala dugu bai. Eta baloretara, esango baloretara jota, nik uste dut azkenian ez da ditan urbanua ero ez urbanua, baina guk erabiltzen dugun ritmoak musika hortan abesteko, urbanua da kasu hontan da. Gero ez dakit, zela bergaran ez gan asko eta musika gustatzen jaguna danon artean batzen dugu, sarixak kasu hontan, kapok gurekin partekatu dau, eta ni behintzat hori eskertzen dugu, da izan leike balorien artera. Hasitxo horreik azten badabitz, ezta? Musika urbanuana lehenago urte batzuk, gutxi batzuk, akaso inor ezan ibiliko, oin zeuen eta beste batzun eskutik badabil azten, ez? Musika urbanuokiko zaletasun hori, geure baiaran. Bai, azkenian musikia desarroia hobia da eta etortzen dira nota berrixak, ahots berrixak, eta, azkenian hemen oitxuta gare rock asko entzutia eta hola ondo dago, baina, gauza gehiago aldin badare, hobeto izango da nire ustez, eta bai igartzen da oin azten diela igual musika urbanua gaztienak, bai hasi dira hor genero horrekin, azkenian genero ez dakit genero bat da, gauza asko bai, musika urbana da oso genero haundixa esango ginoan dela, da zehose ez daukala nota bat edo instrumental bat juntatzen die genero mordua, eta oin erakustia hori jendiai zehose politxa da. Uste bakarrik bergarako asuntu dana, nik Euskal Herri osoan ikusi dut jende mordu irten dela, bai urbanua, bai... musika estilo ezberdinak, oindala 5 urte, ez da oindala 20, oindala 5 ero 7 urte, euskeraz esana existitzen. Eta hori azkenian, ni hasi nintzen nian, ni sentitzen nintzen, nahiz eta ez izan hola, jende gehiago zaban, baina sentitzen nintzen bergaran behintzetola bakarri bezala nagoela, eta gaur egun hori ezin dut esan. Ikusi leike bakarri bergaran zema jende irten dan, eta bergaratik kanpo beste modua. Aurrerantzian, ez dakit, nora esan argitaratuko dozue bixar, beste abestirik
atarako dozue. Bai, badatoz beste bi abesti, bale? Bi aste barru egongo dira Spotifyen eta YouTubeen, eta gero beste bi aste barru hirugarren abestixa. Azkenean esan duzuten moduan, Donostin dago ambientauta dana, bai portadak, bai bideoklipa, bai dana, eta orduan esan ginen prozesua ezin zala geratu hor bakarrik abesti batekin, así que badago. Esan bihar irtengo da, eta gero irtengo da beste abesti bat bai batera, Blin Kapo Genilintzo batera, deitzen dela ez zaude hor, bai. Zero desberdina abestixa, beste rollo bat, baina, bueno, zer ikusi hauk abestixen artian, orduan, pendientea hor gustatzen jakon jendie. Batzutan hotza beste batzutan bero.